Bueno, atzalde hon, Ainhoa. Kaixo, atzalde hon. Zer moduz? Bueno, hemen txen gabiz. Poliki-poliki, inderrako hartzen o aurrera itxen. Aldo moduan. COVID-19 entzun da, ze etortze jatzu burura? Nik denbora guztian daukat buruan COVID-a. Osa, nago denbora guztian alerta bezala. Osa, kalera irtetzeko beldurrakin, osa, dena ikusten dute bildurrez. Zuk martxuan, pasau zauen COVID-19-a, ez da? Zela nantzemon zauen, ze sintomakin hasi zitzan, sukarra? Ba, ni jaikin nintzen martxuak amabosatzen, goizian, eta ezin nintzen estulakin. Nik estulez dut eukitzen, oso gutxitan eukitzen dut, eta estulzikua. Eta zena, ui, zer raro hau. Eta gero, ba, hartu neban, zena, termometro ipini bat, eta hogeita mazazpita bi hiru hortzen neukan. Eta, klaro, COVID-an asunto guzti horrekin, eta bari, ba, deitzu neban medikura, eta esan zosten aislatzeko. Ez ekizela izango zan edo ez, baina orduan progarik esan itzen, eta ba aislatzeko, kuarto batian sartzeko, eta antxen 14 egun neoteko. Sintomak komplikatzen bazien, ba, deitzeko berriro. Eta komplikau joan ziren? Bai, laugarren egunean hasi nintzen ni mariatzen. Osa, gelditzen jaten gorputz guztia, indar barik bezala, lokartu itxan jaten eta jun itxan jaten burua. Eta hor jalarritzen hasi nintzen. Eta deitzu neban telefonora, osa de medikura, eta orduan euroke neurtzen zen parametruak, zian sukarra, estula eta arnasteko zailtasunak. Nik ez neukan ez arnasteko zailtasunik, ansiedadia izango zela eta etxian gelditzeko. Baina gau horretan, sintoma horrek hasi jaten gau horretan, ja zian mareuak oso sarri eta bat badira ditu neban, eta hango medikuak esan zostan, atendu du zostanak, hartzeko ansiolitiko batzuk, eta probatzeko gau horretan, aberre ansiolitikoekin ze moduz. Horrengo goizian jarraitzen eban berdin, eta deitzun eban, junentzan ambulatori xora. Eta handik jaso zenian, bialdu zosten ospitalera. Zeke ingresauta be, egon zitzen? Horren zosten ingresau, horren zosten fregadanak, baina ondio pneumoniarik ez egon. Eta orduan bakarri behitzen zatzen plakia eta analitikia. Eta dana ondo zegoenez, frogien zosten PCR-ien zosten, eta itxaira bialdu zosten. Horrengo egunean, martxako goizan jaurten zen positiba nintzala. Ni jarraitzen eban ez sintomekin, mariuekin, jasi jaten buruko minak, beste gauza batzuk, ba nere ambulatoriko medikoak esan zostan juteko berri da urgentzietara. Eta hor ja plakan ikusosten pneumonia txiki bat neukala. Orduan ondi oiak zeren libre, hasi berri zegoen Arrasateko ospitaleko bideko kasuak hartzen, eta ba, esan zosten abernei neban ingresau edo ez, da pentsonean ba, iatzen mareo horrek behintzatan ikusteko zer ziren. Egon nintzen bi egun ingresauta, nahiko ondo zeian dana, eta etxera bialdu zosten kon ingresau domiziliario. Eta jarraitzen eban, sintomak agertzen junzian, buruko minak, mariuak, kalambria gorputzian, oza, eta ja berri desan zosta medikoa juteko berri da, hau ja esan apirilak zeixan. Eta hor dien zosten eskaner bat eta ikusi zeben eukala trombuak biriketan. Eta hor dien berri da inkresa ben zosten. Hor dur arte, bakarri pentsa usunatzen zeben pneumonia itxen zebala virusak, baina ja ikusten aizian bat trombuak eta beste gauza batzuk be itxen zitsula. Ba, bueno, ba, inkresa ben zosten dago nintzen nan, martxoak osa, pirilak amabostera arte. Bueno, ordutik pasau dia hilabete batzuk, bai. 6, 7, eta latabe, ondio, errekupera bezinik zabiz. Bai. Hombre, no, poliki-poliki aurrera noia, Nia zieran etxera aldu nintzen nian, noetik jaiki bezin nintzen nien. Osa, nire esfortzen ondixena zen komunera jutia. Gero hasi nintzen poliki-poliki, oetik salara eta salan, ba, ordu bat xerita aguantatzen baneban, ba,
ba, gustera berri do, era. Osa, junez poliki, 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 eta hobetzen noia, baina gitzen dut retrozesuak, eta ba, hori neke ondisa daukat, buruko minak eukitzen dut, hiri asko jausten jat, bueno, sintomatologia desberdinak. Jarraipena itxeen dut zuen, medikuek eta ez da bai, biokan. Nire kasuan, bai, PCR positibo eukin eban, ez da ingresauta egona izenez, froga asko indoste. Gero esan zosten be bai, analitika kompleto bat inzosten, eta indikadore tumoral batzuk altu maten zosten. Igual tumoren bat egon altzala, hori behiratu zosten ondo, baina ez, virusak eragindako zerbait izango zala, eta demoria eman dozte pixkata berdana hobetzen bere onera gueltatzeko, ez? Eta, bueno, hartan gabiz, poliki, poliki. Hori da, eta honek psikologikoki behera egingo dau, ez da, emozionalki zelan bizi izan duzu? Emozionalki oin ikustat, okerren da diatena dela. Emozionalki bilurran bizia. Hori, ja deseskaladan, ja zinintzen pixkat urduri jartzen, bai, ja, ez, jendia bertetzen hasi zanean, ja normaltasun hortara guelta guinanean, buf, ni horra zinitzen oso urduri jartzen. Ze, ez dozku esaten bez, ez ingala kutsa uberriz, ze, ez dakize antigorputzekin zer gertatzen da, norduan babestuin behar gala. Eta, bak, ni nago hortan, psikologo batekin nabil, ba, ber pizkatxo bat, beldur horri huelta ematen dutzate, baina, klaro, ikusten dazu gero kasua begora doia zela, eta ba, gogorra itxen nahi jatu, oso gogorra. Bai. Eta zuk seme alabape baduzkotzu, ez dakite etxeku epe zela bizi izan dauen, harintzape gogorra izango za? Oso gogorra izan da, ze, klaro, ni aizlauta egon nintzen, hilabete bat izan zen, martxa kamabostetik, apirila kamabostera. Ez da itxian egon momentu batzuk be, bakarrik, eta ospitalean be, ezin zen inor jugun, bizitan. Eta seme alaba, ba danok bezala ez, ba, abertze gertoko zen, bildurrez, dauzkat bizeme dauzkat. Eta, ba hori, gaizki pasau zeben, bai. Bai, amatxo, amatxo, gueltau. Itzen ginuan, ospitalean egonean bideoiamadak itzen ginu zen, eskerrak horri. Baina, bueno, ba, ni saiatzen ditzen lasaitzen, baina ezkenik beznak izan medikuak bez, zer gertau elzan. Bueno, oinaz izara, ez da urtetzen kalera, eurekin da pentsetan dut, ez da hobeto bai. Ikusiko zaituena. Bai, bai, egon ja hobeto ikusten dozte, lasaitzau, eta bueno, euroak behia eskolan hasi di, orduan, pizka normaltasunera gueltau di euroak, eta bueno, lasaitzau dare. Baina... Alatabe, bajan jarraketan dozu, zen lanera hueltetako moduan etzauz, ez? Ez dut ikusten, ni lanerako moduan agonik. Goizian hobeto goten ez, baina atzaldian ja nekia sartzen jat, eta irakaslian naiz, aurrezkuntzako irakaslia, eta emozionalki bez nago ondo. Orduan, medikuak esaten dozten bezala eta psikologoak onbiotena da lasai egon, estres puntu gehiago ez gehitu eta ba hori, poliki-poliki beldurrak entzan joan. Bueno, hor, elkarte batian be, bazauz, sartu zara, edo elkarte barri bat sortu da, apur bat ez, gaixotasuno pasau duzuenok, COVID persistente Euskal Herria do, ez? Bai. Uste dala, zein helburukin edo, zein da horren asmoa? Ba, sortu zen ekainian, lehenengo Madrilen sortu zen, eta ba, bizkaitzarre batek, ba, berak hasi zen pixkat horri begira, ba, hemen jendia egongo zala be bai, da ekainian sortu zen, da ba, jendia entzunez eta joan da talian sartzen. Gehien bat deskatzen dena COVID persistente hartatik da, ba, jende asko sintomekin gelditzen dela gero, edo sekuelekin, eta horren ez da hitz egiten. Esaten da, alta kasuak entzuten diez, gainditu daben pertsona guztiak, baina gero ba, sekuelak batzuk oso importantiak die, eta ez da hitz egiten horrena. Eta gila da, taldean, jendia geixenak gaztia garela. Osa, berrogei urte inguruko geixenak. Endizaliak, korrikalarixak, osa, jende... Eta umiak be, baten babadare, eta gaztiak be bai.
Hori da, ez, hasieran pentsauzan nauzixe eraiten zotzila bat ez be, oin ikusi dugu, bigarren olatu honetan gaztio epe eraitxe utzila, baina bueno, asko asintomatikoa di, ez daukie sintomarik eta pentsau dugu askok, ba, ez, ba, hau ez da, ingrabia edo, baina bada. Bada, hombre, portzentai bada, ez, sintomekin gabizenak, baina ez ez dakizu pasatzen dozunean, nibez, teneban, hasi aurretik hau dana martxuan, ba, ni gaztia naiz, ez daukat ez diabetizik, ez daukat aurreko patologiarik, orduan, bueno, ba, pasoko dut gripe gogorra bezala, eta ba, behitu zelan pasau duten, ez, orduan, danak arela hortzen sartuta. Probabilidadia gutxi daukagula gaztiak, bai, heldua gehiago, bai, baina ez dakizu naiz tokoko jatzun. Egisa dabe bai, oin, gehiago dakizela honen inguruan, eta, bueno, para nikustotorrak bela zitzasuna ematen dabila, ez? Eta baina hori, danak ez garela salgu inor. Hori da. Ez dakit batema topauko balitz zure egoeran topau da moduen, bueno, ba elkarte hor daukela, ez? Beste debago indarrik ez dagoela elkarte horretan, baina bueno, atiak zabalik daukotzuela. Bai, nei daben guztian dako, ez? Niri honin sostan, ba hori, pentsatzen egan ba bakarri nengola eta bueno, azkenean talde baten parte izatia zu bezala dagoen jendiekin ba lagundu itzendatzu. Eta ba daukaizena hemen Euskal Herrikoak daukaizena covidpersistente.euskalherria@gmail.com. Ni badu ze kontaktau, hor kontaktau. Gero Madrilen badago, Andaluzian be badago, Katalunian be bai, mundu baian be long covid deitzen jako. Eta bueno, ba sortzen nahi da hor mugimendu handi bat eta bueno, nik uste medikua behia da bizela pizkatxo bat, aber zer dagoen hor begiratzen. Bueno, bai poliki poliki, ez? Ba, dano gehiago dakigun, inguro kontuenen gainean, bai birologuek, bai medikuek, eta aurrera itzen duen dano. Bai, danen artian, etara beharko dugu aurrera. Bai. Ba, eskarrik asko Ainhoa. Eskarrik asko zuei.